Gaurkoan, geometriako tresnari garrantzitsuenetako bat ikusiko dugu, Talesen teorema deritzona. Teoremanen bitartez, geometriako ariketa eta problema ugari ebatziko ditugu. Lehendabizi, bere enentziatua aztertuko dugu. ABC eta AMN triangeluetan, ABC triangelua eta AMN triangelua, ondoko baldintzak betetzen badira, ikus ditzagun baldintzak, ABM lerrokatuak egotea, A, B eta M lerrokatuak egotea, badaude lerrokatuak, A, C eta N lerrokatuak egotea, A, C eta N lerrokatuak egotea, eta BC eta MN paraleloak izatea, hau da, bi zuzenki horiek paraleloak izatea, hori ere betetzen da. Orduan, triangeluen, bi triangelu hauen aldeak, binaka proportzionalak izango dira. Hau da, bestera batera esan da. A, B aldea, zati A, M, zati A, M, izango da, berdin, A, C, zati A, N. A, N. Eta era berean, idatzi dezakegu, B, C, zati M, N. Ikus ditzagun orain Talesen teoremaren pare bat aplikazio. Lehenengo bat, demagun A, B, C triangelua eta A, M, N triangelua ditugula. Eta hoien artetik A, B aldea, A, M aldea eta A, C aldea ezagunak direla. Horretaz gain, B, C zuzenkia eta M, N zuzenkia paraleloak direla. Ikusten dugunez, lehenengo, bigarren eta hirugarren baldintzak betetzen dira. Ikus dezagun orain, AN-ren balioa zein den. Horretarako, Talesek eskaintzen digun aldeen proportzionaltasuna aplika dezagun. AB, zuzenkia 2,5. Zati, AM zuzenkia 4. Berdin, AC zuzenkia 3. Eta AN zuzenkia ez ezaguna da. Orain, bakandu dezagun AN. AN, berdin, 3 bider 4 zati 2,5. 3 bider 4 12, zati 2,5, 4,8. Egin dezagun bigarren adibide bat. Demagun orain, triangeluak erpina komuna dutela, baina triangeluak bi aldeetara daudela. Hau da, ABC triangelua eta AMN triangelua. Ezagunak dira AC aldea, AM aldea, AN aldea eta AB aldea. Galdera oraingoan honakoa da. Ba al dira BC eta MN zuzenkiak paraleloak? Lehenengo eta behin, A, B eta M lerrokatuak daude? Bai, lerrokatua daude. A, C eta N lerrokatua daude? Baita ere. Gu jakin nahi dugu, ia paraleloak diren. Noiz izango dira paraleloak? Aldeen arteko proportzionaltasuna betetzen denean. Egin dezagun. A, B, kasu honetan, 1,5. Zati, AM, 1. Berdin, AC, gure kasuan, 3. Zati, AN, eta gure kasuan, AN, 2. Ikusten duzuenez, 1,5 zati 1,5 da, eta 3 erdi, 1,5 da. Beraz, aldeen arteko proportzionaltasuna betetzen da
Beraz, BC eta MN zuzenkiak paraleloa direla ziurta dezakegu. Orain zuen kontura, honako ariketa hau. Hemen dituzue bi triangelu, beti bezala, ABC triangelua eta AMN triangelua. Alde batzuk ezaguna dira eta galdera honakoa da. Zein izan behar du AN-ren balioa, BC eta MN paraleloak izan daitezen.